Aita bila norgehiagoka, pilota borroka martxan dagota. Naiz eta partida okertu, maitik ondo daki nola lertu. Mugi beso eta zango, ez geratu jokoz kanpo. Zatoz! Mugi beso eta zango, pilota okerrik. Ez jo, egin dezagun kirola, atsegin dugu. Kaixo, ni Maiki naiz. Hau da nire etxea. Hemen bizi naiz, aitarekin. Aita? Eta lehengusuekin. Aita topeko errukbilaria da. Egunen batean liga handietan jokatuko du. Noiz jokatuko duzu liga handietan? Egunen batean. Rotoruan bizi naiz, Zelanda berrian, aintzire baten ondoan. Lehengusuekin egiten dut arrantzan. Ikusten, arrainak. Hauek dira nire lagunak. Taika, Teko Junui, eta Greg. Nire eskola... Bai, aha, bihar, primeran. Wester Sydneyko Bullfrogs taldekoak ziren, ni eurekin jokatzen hastea nahi dute berehala. Zelanda berriko rotoruan bizi naizela esan dizuet, orain dela 10 segundo zen hori. Eunda hogeita mar? Ongi etorri Sydneyra. Aspaldian ez diat izeba ikusi. Irribarretxu eta jator. Ados? Bai, aita. Kaixo, izeba. Kaixo. Goiz atozte. 3 minutu. Goiz. Markatu. Zar gaitezke? Sartu. Hemen biziko zarete. Hor baino ontzia, ez erabili ura ez da bilondo. Hor komuna. Komun normal bat. Hau nire pelikulen apalada. Nireak dira. Hau nire lantokia. Hau oskailua. Hau nire apala. Hori zuena. Hau zure oea. Eta hau, irea. Maitagarriak, itzel! Itxasbistak. Aparta. Entrenatzera joan behar dut. Maiki zainduko? Egurra, seme! Egurra, aita, maite zaitu. Nik ere bai! Ni Maiki naiz, nire izeba zara. Zero, noiztik zara nire izeba? Noiztik hau bizirik. Orain 10 urtetik edo? Orain 10 urtetik edo. Itzel? Nolatan ez gara orain arte ezagutu? Zuekan bizi zarete, ni hemen. Itzel. Mil esker furgonetako oheagatik. Botatzera nindoan. Hartara zabortegira joan beharrik ez. Oh. Kitxo, guazen. Bai. Eta? Zein da zure kolore kutuna? Urdina. Itzel. Janari kutuna? Arrautzak. Arrautzak bakarrik? Bai. Itzel. Animaria kutuna? Arra. Zomorroa? Arra, noa. Nor da tipo hori? Elvis, erregea. Nire kantari kutuna. Benetan? Zerri, txikina. Ez da martxan jartzen? Bazkaria. Mil esker ekartzeagatik, izeba. Gero etorriko nauk bila. Ondo. Berandu zabiltza! Gora, gira, tira! Gora, gira, tira, bingo, banoa!
Michael, ez da? Maiki esan da nahikoa, Miss... Kraper? Kraper. Luzea. Oh, barkatu, Miss... Kraper. Miss Kraper. Miss... Kraper. Non duzu uniformea? Zelanda berritik iritsi berria naiz. Zatoz nirekin. Ez dago zure neurrikorik. Lasai, Miss. Probatu hauek. Alde. Bizkor. Ondo nago? Bueno... Ez du, baina dotore. Eta, irakaslea zara, Miss? Zuzendari gaia naiz. Zer da hori? Zuzendaria izango naiz, baina oraindik naiz zuzendaria. Promozioa, mola du. Zelan duzu orain? Zuri irakastea. Prisha, zure maira mesedez. Zukala badiozu? Lan, salto berriro zure maira. Eskerrik asko, Miss Van. Ez horregatik, Miss Kraper. 5B. Lagun berria duzue gelan, Michael Mahaki. Zelanda berritik etorri da onaino. Esan ongi etorri? Ongi etorri! Eskerrik asko, Maiki naiz. Eta mutil handia ematen badut ere, 10 urte ditut eta zuek denok ezagutzeko gogoz nago. Erraldoien eskola beste kale batean dago. Utza, hemen izen eman baino lehen jakin izan banu. Superheroiek deitu dute, Hulk bueltan nahi dute. Ez aiezu lan ez leporaino nagoela hemen ikasten. Umeak, nahikoa. Maiki nire sokatira talderako oso indartsua da. Nahikoa dela esan dut. Eseri? Barkatu. Barkatu. Eskerrik asko, zapo. Ez horregatik, Mahaki. Zoazte. Michael? Bai, Miss? Hau Tiffany Stillstone da. Berak lagunduko dizu. Tiffany erakutsi Michaeli hemengo txokoak. Pozik, Miss Kraper. Tiffany da, eskola honek inoiz ezagutu duen ikaslerik finenetako bat. Irakasle honik gabe ez dago ikasle honik. Eskerrik asko. Barkatu, baina zain dauzkat batzargelan zure aitak. Aitak? Aitak. Itzel. Michael, ez da? Maiki nahikoa. Maiki, ondo. Ba, hause da gure gela, baina hori badakizu. Arbela dago, entxufeak daude. Aizu, entzun, ume. Ume? Bai, ume, gelako berria zarelako. Oh. Ez badakizu ere, zeregin hobeak dauzkat, zuri komunan ondagoen erakustea baino, hor konpon nano. Nano, burla da. Baina ni handia naiz. Hain zuzen, ba. Ironia da? Zer, selebrea zara gero. Eskerrik asko piropoagatik. Argi dago, ez da? Kraperri esaten badiozu ez dizkizu dala bazterrak erakutsi. Hilda zaude. Eskerrik asko, zapo. Esir naiteke zurekin, Mahaki. Bai horixe. Bapo egitera zoaz. Narraz nabil, baina... Busti baino lehen moztu. Oh, moztu eta busti. Hori da, ni Jerry naiz. Pozten naiz ezagutzeaz. Putzuaz bestaldekoa zara? Nongoa? Itxasoaz bestaldekoa. Zeelanda berrikoa. Ah, bai, orain txetorri gara aita eta biok. Eta ama? Ez dago hemen. Lehen egunak latzak dira. Tifanik bazterrak erakutsi dizkit. Erakutsi edo. Ibilaldi laburra? Bai. Gauza bera egin zidan nire lehen egunean. Ei, Jerry, kontuz! Jerry!
zertan dabiltza? Munduan dagoen trebetasun jokorik onenean. Hemen ondo moldatu nahi baduzu, pilotan ikasi behar duzu. Benetan? Jar zaitez hilaran. Nahiago dut begira egon. Gaur ezingo duzu. Arauak. Laukuadroka jokatzen dugu hemen. Buru denak egiten du sakea. Orduan tif da buru? Hori da. Beste 3 laukietan berriz erregea, erregina eta peoia. Zure laukien eta gero beste batenean jo behar duzu. Helburua da buru izan eta bertan geratzea. Ara! Bai, horroa. Tifen jokaldi berezia. 100% bakarrik erantzuten diote. Hori da hori, zehatza izatea. Zehatz da nire bigarren izena. Berez, Luis da. Baina harrapatu duzu. Hemen, odolean daramagu pilota. Nire herrian errugbia beste konturik ez da. Superrobot bat ematen du. Superrobot batek badu ahulguneren bat. Inoiz irabazi diote? Asko saiatu dira, alferrik. Baina oraindik bada itxaropena, saua. Enano, zure txanda. Zureak egin du. Entzun denok, umea jokatzera doa. Hau ez da bat ere ideia ona. Zorte hon. Bai, beharko duzu. Bai, zortean. Lehenbiziko aldia da zailena. Lance, neuk izutuko dut. Oh, barkatu. Baina benetan, zortean. Buru! Efektu polita, Tif. Mila esker. Zer pasatzen da orain? Kalera zoaz. Bai. Urrengoa! Ez pikatu. Ikasle berrien 98 zapaltzen ditu. Ba, bosta xola. Aizu, estatistika bat duzu denerako? 94 bakarrik. Gure artean ditugun pertsonak Western Sydneyko ezagunenetakoak dira. Ospe handikoak, gizartekintzen sustatzaileak, etxegintzako magnateak. Ziurrenik, herri osoko kartel eta autobus guztietan ikusiko zenituzten. Ongi etorri bihotz-bihotzez, Jaiden Steele eta Bevan Stone. Mil esker. Mil esker. Arratsaldeon, ni Jaiden Steele naiz. Eta ni Bevan Stone. Eta biok, elkarrekin, Estilan Stoneko bazkideak. Galdezkariko zarete? Zertara etorri dira etxegintzako bi magnate hauek gure eskolara. Galdera ona, Jaiden. Mil esker, Bevan. Bai, zue, pozerren iragarri nahi dizuegu, geuk babestuko dugula Estilan Stone Western Sydneyko lehen pilota torneoa. Motzean, Sassy West High. Bai, mil esker, ilusio handia egiten digu. Hiruhileko hau bukatzean inguruko ikastetxe bakoitzak bere 3 jokalaririk onenak bidaliko ditu lehiatzera Emu Baliko kiroldegi berrira. Leku zoragarria da, benetan, baina irabazle bakarra egon daiteke. Izan ere hau ez da taldeko kirola, azkeneraino iristen dena txapeldun. Harentzat izango da ospea eta bere burua zarro egoteko eskubideaz gain, bere etxeari Estilan Stonek egingo dion valorazioa. Eta Sassy West Hat trofeo bat. Honelako sea. Oh, bai, baina hori modelo bat da. Oh, asko zandiagoa izango da. Bai, beraz. Horren doblea. Eman izena, aukeraz galtzeko. Hemen dituzue horriak. Oso ondo. Bai. Banaka. Azkenean, urteak daramatzat torneo bat antolatzeko eskatzen. Itxututa zaudete denok. Hemen inorez pasara, baina jokatzen badakizu norbait zara. Zu ere ibiltzen zara... Joko hutsetik aratago ibiltzen naiz ni.
Inork ikusten ez dituen gauzak ikusten ditut. Jerry, kontuz! Ondo zaude, Jerry? Aizu, Jerry? Ondo zaude? Totala! Hori da indarra eta zehaztasuna. Buruan jo zaitu, zapo? Hori izan da nire betiko ametsa, destinoaren ezpata. Zer? Maiki, oraintxe mirari bat egin duzu pilotarekin. Bai zera, gelditu ezean meloia birrinduko zizun. Ni datu hotzen munduan bizi naiz. Benetan, zuk baduzu zerbait berezia. Isaac, etxera! Izeba, banoa, aio? Egun ona? Ondo. Tori. Hor. Kaixo? Kaixo. Zer nahi duzu? Ba, zera, numera... Numora. Ez tarri hartuta? Horrela esaten da. Oh, numorak. Hainbestean. Eta baita jalauet... Jalauet eljibem. Horixe esateren indoan. Gazta horea eta krema. Goxoki den da bat zela uste nuen. Probatu? Arrapazak! Demasa dago. Aizu, piloteria morratua omen zara. Entzundako guztia sinesten duzu, ezta? Neska bizia da. En plan, helduen filmetako detektibe bat. Iragan iluna duena, inoiz sentimendurik erakusten ez duena. Baina jendeari etzaio axola, azkenean bere lana egiten. Aparta dago. Eta? Parte hartuko Sassy West Hat torneoan? Tori. Mila esker. Aizu, hartu hau, beharko duzu. Oh, itzel. Eta? Ze izen duzu? Saua. Sagua? Txantxiten eri nintzen, saua. Ondo, enaiz arau guztiekin gogoratzen, baina helburua da zure kontrarioa kalera botatzea. Joko gehienetan bezala? Egia, bueno, sakea egingo dut. Ondo zaude? Bai, lehenbiziko eguna, horixe. Bueno, ba, probatu hobetako bat. Hon egingo dizu. Oh, gazta ustela eta rosa petalo magikoak. Nau du gauza. Nondik atera dituk? Saua, eskolako lagun bat, okindegi batean egiten du lan. Egun hona izan duk? Era maidak poltsa. Opari batzuk ekarri dizkiet logelarako. Itzel. Bazekiat, etxez aldatu beharra... Haintzira. Mola du, aita. Haintzira ondoan bizikintuan. Izarrak ere bai. Izarren zare haiz. Mil esker. Ondo loin zeme.
Zer esan zion itxaso batek beste itxaso bati. Hola. Eta gur.